Aste honetako albiste nagusia badakizuen nork ekarri digun. Arantzadik, zorionak beraz, Arantzadiri eta zorionak guri ere. Badakigu honek oraindik ekarriko duela informazio gehiago, baina momentuz dakigun guztia Eluiar zientzia webgunean topatuko duzue. Hor bertan aurkituko duzue bestalde, munduko aberatsenek isurtzen duten CO2aren gastua zenbaterainokoa den. Izan ere, munduko aberatsenen 10%ak gainerako biztanleek isurtzen dutena baino are CO2 gehiago isurtzen dute. Eta horri dagokion gastua nahikoa izango litzateke 2030erako planifikatuta dauden estrategiak ordaintzeko bai biodibertsitate galerari dagozkienak eta baita klima larrialdiari lotutakoak. Eta biodibertsitate galera aipatuta, beste ikerketa batean agerian jarri dute ze funtzio daukaten xaguxarrek uztei kalte egiten dieten xomorroak eta intsektuak kontrolatzeko. Ikusi dute penintsularen iparraldean egindako kolonietan azterketak eginda, benetan oso eraginkorrak direla eta beraz kontuan hartzekoak. Eta bukatzeko, lo egitea hainbeste kostatu zaigun aste honetan ez da beroagatik ikusi dute baita zenbaterainoko garrantzia daukan loak garuneko konexioak reseteatzen. Neuronen arteko loturak bere onera ekartzen. Guztia eta gehiago zientzia.eusen.